aztertzea, alegin. Zanandez ikusten baldin badugu, ez da egin larriko lana jakiteko doktor bainek dara arteria dela. Ez dugu asko dago. Ez duela zentzuri. Zanandez bizidik barruko zirkulazioaz, barruko zirkulazioa ez, baina ez. Bakago, oztoko denak, horreztasun denak, hori egiteko. Hemen, honekin jartzen zaizko? Hori, horretzen baldin badugu, zentzua, zentzuak aldatu. Doktor Bainez kalean. Batero ez zarrera. Zanez eto zarrera da betu, hainbat reputatik. Baina, kasu horretan, zartezara, Doktor Bainez kaia dozkoen bai. Gani izaten dut, eraman dezagun, beharrezkoa, zanez ez zartzeko, kale horretatik, kaia los fueros, Alfonso Octavo ustedes kalera. Eraman dezagun, rotondaraino, eta rotondatik, gure dauna, Zanandezen sartu izan, baina ezen ezkera begoela, trafikoa arazoa da. Zure proposamena izango litzake zonalde honetan urdina murriztea eta... Lehenengo zentzua aldatu. Eta bigarrena... Bigarren, gaur egun ez dagoen aparka lekua, autobusen lekotitik, zarrera ematen digu osora, eta hori da desastre. Osorako da, erantzerako. Beste galdera. Zebat kotxe dauka, zebat matrikula dauka Zanandrez eta zebat plazan. Hori identifikatu dago, Zanandrezek zenbat... Zero... Zan dut aldea? Ibar. Zensatuta bertan, 1.284 lau. 1.284 eta 1.052 plaza garajean badu. Garajeak erabiltzen badira? Zergetik ordeinu behar dut. Prestazio bat, ez da prestazio, prestazio. Aparkalekuak eta postu dira. Ez nire zergetik ordeinu behar dut. Eta azkena, ikusten dut, eren municipal, zigorraia bere independentzia bat dut. Zeinek? Zigorraia. Ja ez da da. Musakola, ja, abazatetik atea duz, ez? Horrezen nahi duzatea. Dikan aparkatu dut, ez? Horrek ez duten ordendu behar. Hortik, marretatik kanpo. Koloreko marretatik kanpo duena, ez duten ordendu behar. Eta ezin dut aparkatu dut, ez? Eta, aparkatu dut ordendu da. Zuek, zonalde honetan bizitzaren eurin, urteko kuota honekin, urte osoan aparkatu izango ez dute. Musakolakoak honea etortzen diren bakoitzian atzalde pasa, tarifa osoa hobetu behar. Niretzat ez dut ikusten, ez berduta zuta. Gaur egun ez dut ordentzen, eta gero ordendu behar dut aparkatu dut. Bermatua izan nahi badezu plaza, baina ez da derrigorezkoa, egoli bat txartela ateratzea, Zenbakin arabera ez dago bermatu.